Arteak sormenerako, esploraziorako eta garapen pertsonalerako atea zabaltzen deuzku. Margolari eskolan urteak daramatzagu artea ikastetxetara hurbiltzen proiektu egituratu, dinamiko eta adintarte bakoitzari egokitutako baten bitartez. Gure metodologia esperimentazioan, jolastean eta ikaskuntza librean oinarritzen da. Ez dugu bilatzen emaitza perfekturik, baizik eta haur bakoitzak bere erritmoan garatzeko, imaginatzeko eta sortzeko aukera izatea. Akatzen beldurrik izan bari. Tailer ezberdinak eskaintzen ditugu. Margolaritza, arte esperimentala, eskulanak edo leterina. Haur hezkuntzatik lehen hezkuntzara arte egokitutako jarduerak dira, eta DBH-era arte jarraitzeko aukera ere eskaintzen dugu. Horrela, adin eta maila bakoitzari egokitutako bilakaera artistikoa sustatzen du. Gure eskolaz kanpoko ekintza artistikoen oinarria kalitatezko zerbitzu antolatu bat eskaintzea da. Guk eramaten ditugu saio bakoitzerako behar diren material guztiak esperientzia artistiko honena bermatzeko. Kalitatezko materialekin ikasleek baliabide egokiak izango dituzte sormena askatzeko. Modu honetan, eskolak ez du ezer kudeatu behar izango. Gure proiektuaren funtzionamendu egokia ziurtatzeko irakasle eta koordinatzaile talde bat dugu. Astero, gure koordinatzaile taldea ikastetxetara joaten da programaketak eguneratzeko, material berriak eramateko eta saio bakoitza kalitate onarekin garatzen dela bermatzeko. Gure proiektua, esperientzia artistikoa aberasteko diseinatutako programazio batekin egituratuta dago. Horrela, saio bakoitza pedagogikoki zentzua du sormen prozesuan. Gure proiektua hobeto ezagutu nahi baduzue eta zuen ikastetxean martxan jarri pozik hitz egingo dugu zuekin. Eta onarte gure aurkezpen bideoa. Besterik gabe, eskerrik asko, laster arte, agur!